Hasi berriz. Bai. Aia, beste. Bai. Bon, Norekin? Amaia Martinezekin. Nongo zara? Hori jota. Zenbat urte dituzu? 12. Zein da zure animalien gogokoena? Txakurra. Tortilla tipularekin edo gabe? Tipularekin. Marrazki bizien gustokoena? Ladybug. Fingo. Por el día, soy Marilés, una chica normal, con una vida normal. Gogokoena? Ezkiti. Noizbait maite minu zara ikaskide batekin? Ez. Noizbait kopiatu duzu azterketa batean? Ez. Zure bestez, zein irakasle pegatzen dute? Miren eta Egoitz. Baloratu Lizardikariak batetik 10. 10. Zeba. Kostako esan, ez da. Ez da. Baloratu Lizardi batetik 10. 10. Zeba. Ez da. Zein da zure irakasle gogokoena? Oiana. Marilés, una chica normal, con una vida normal. Noizbait erabili duzu ChatGPT? Ez. Zein ikasketan moldatzen zara beren? Zoinketa. Kirol gustokoena? Futbola. Zein pasatzen diozu? DBH lauko naroa. Ondatu berria. Lizardikariko hurrengo astean. Gure Lincoln famatu berria. Aldatu eginda. Galdera eta sorpresa berriak ekartzen. Ikus ezazu Lizardikarin